Piskada gehiago mendiga. Euskeraz behar dugu informazioa, besteak beste, pandemiak eragindako azken neurriei buruz informatzeko, ezusteko gertakarien ondoko ekinbide ofizialak jakinarazteko, eta hartzen diren erabakien berri gizarteari emateko. Ez dira aski, euskerazko adierazpen irakurriak edota ardura gutxiagoko ordezkarien euskerazko bozeramaletza behartuak. Ez dira aski, euskaraz ari garen komunikabideotako profesionalentzat eta batez ere ez dira aski informazioa euskarazko komunikabideetatik jasotzen duten herritarrentzat. Horregatik, datorren Jaurlaritza osatu behar duten arduradun nagusiei eskatzen diegu euskaraz hitz egiten duten sailburu eta arduradunak izenda ditzatela. Euskaraz hitz egingo duen Jaurlaritza sortzaio, euskal kazetaritza profesionalari, euskaraz hitz egingo duen Jaurlaritza sortzaile herritarrei. Bueno, kontua da, hizkuntza irizpidei dagokionez ez garaela aukera berdintasunean ari edo ez gera parezparea ari, eta manifestuan esaten den bezala gure egitekoak kazetariok, euskaraz ari garen kazetariok badaukagu egiteko bat. Egiteko profesional bat daukagu eta gainontzeko medioek egiten duten gauza berbera da. Eta nahi duguna da informatu egiazkotasunez, zehaztasunez eta ahalik eta modu eraginkorrenean. Horretarako manifestuan esaten den bezala derrigorrezkoa zaigu galderak egitea, albistaren sorburura joatzeko, eta arduradunei galderak egitea da gure egitekoetako bat, hain zuzen ere informazio hori egiazkotasunez helarazteko euskeraz informatu nahi dutenei. Eta hor badago ezin bat, arazo handi bat, aspalditik datorrena, eta azken hilabete hauetan are handitu dena, ez da? Erreztasunaren izenean gazteleraz egiten da, errezagoa delako, arduradun askok gazteleraz egiten dute badakitelako iritsiko direla, baina gure egitekoa da iristea bi hizkuntzetan eta gure kasuan euskaraz egitea lan hori, ez da? Hiru juleko egiten ere askotan izan dugu eztabaida hau erredakzioan, azkenean lan egiten dugunean prentxaurreko batera joaten garenean eta informazio hori soilik gaztelaniaz jasotzen dugunean, guk informazio hori azkar eta egoki emateko guretzako desabantaila bada, ez? Eta, bueno, kasu honetan Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu, euskaraz dakiten sailburuak izendatzeko, baina egia da, eskaera hau ere orokortu daitekeela eta tokiko edabidentzako eta, bueno, udaletan ere badagoela zer egin oraindik, ez da? Euskaraz lanean aritzea herri honetan asko zer ez zailagoa da. Ez da bikoitza ere, gehiago da, asko zer ez zailagoa da. Gu badakigu ze informazio eman nahi dugun, nola egin nahi dugun lan, baina horretarako gure hitzek soilik ez dute balio. Behar da, sorburura jo, behar da galderak egin, behar da informazioan zehaztasunak euskeraz, eta horiek beti egin behar ditugu guk bilatu, gutxitan etortzen zaizkigu emanak. Egia da, badaude arduradun asko, euskeraz hitz egiten dutenak, baino eskatzen duguna da, irizpide hortaz jabetu daitezen komunikazio eraginkor bat egin behar duten arduradunek eta erakundeek jabetu daitezela euren mezua eraginkortasun berberez iritsi behar dula gazteleraz eta baita euskeraz ere. Gaitasunak ditugula ikusten dugu, batetik itzultzaile lanak egin behar ditugula ikusten dugulako, ez? Paperean, elkarrezketa euskarara itzultzea, komplikatu izan diteke, baina ez da horremesteko lana, baina aldiz bideoak egin nahi balin baitugu gure webunerako, eta horrek edizio lan handia dakar eta lankarga bat dakar eta desabantaila bat da beste edabideekiko eta uste dugu
guk ere badaukagola eskubidea ba, informazio hori zuzenean euskaraz jasotzeko eta herritarrak ere hobeto informatu ahal izateko.